Bueno, egun on guztioi eta ongi etorriak gure bake kanpainaren hasiera honetan, badaukagun ekitaldi honetan, guretzako kristolako plazerra izanik, Mikel Aiestaran, eskerrik asko, Mikel, eta, aurkeztuko atzu eta purtzu den orden Mikel, gut itxugun datuak, seguramente beste datu batzuk ere egongo dira artik, baina, bai, lehenengo eta behin, jakin dezagun Giputxia dela, bai, Mikel, Aiestaran aierra, behasainen... Altzaka. Bai, eta ekialde hurbileko egoeraren aditua kasetaria dela, eta idazlea bebai, eta gaur egun besteak beste, EITB-ko korrespontsal moduan jarduten dozu, baina, hainbat ibilbide egin dituzula. Jakin badakigu, momentu honetan Israel eta Palestinaren arteko gatazka ez dela berria, tamalez, eta hori dela, eta Mikel Israelera eta Aurrealde Palestinetarra joan egin izan zarela, Gazako zerrendaren aurkako Israelgo 3 ofentsibetan, erasoetan egon izan zara, 2008an eta 2014an, bitartean, 2011an ere udaberri arabiarra iritsi zenean Tunis, Egipto, Libia, Yemen eta Sirian barrena egin zinela, bokazio handiko kazetaria zarela, pentsatzen dugu, ausarta, bidaiari amorratua izan bezala, bestela hortik ibiltzeko konplexua, ezta? Nazioarteko gatazken inguruko realitatea bertatik bizi eta kontatzea gustatzen zaizula. Gauzak horrela, 2022an urtean, Rusiak Ukrainiaren inbazioa hasi egin zuenean, bertan egon zinezu, Kiebera joan, eta handik guri kontatu egin zenigut, bertan gertatu egiten zen guztiaren berri. 2015an, erabaki egin zendun famili osoarekin jutea Jerusalemera, eta han lan egiten duzu multimedia kazetari moduan, eskualde osoa estaltzen. Horrezegatik eskerrik asko, Mikel, badakigu gaurko eguna zaila dela, atzo gabean gertatutakoaren ostean ondino berri gehiago sortu egin direlako, eta zuretzako momentu korapilotsua dela, baina eskerrik asko zure zabaltasunagatik, jakin badakigu ez dela erraza zuretzat arteak topatzea, baina zirrikitu hau egin diguzu zurekin egoteko, así que mila esker benetan gurekin egoteagatik. Bueno, plazer handia. Nirekin zuekin egotea, orain 8 urte naiz Jerusalem bizitzen, bai? Baina azken 2 urte hauetan Istanbulen nago, Bosforo daket justo nire etxetik oso gertu, Konstantinopla, bizi naiz, beste hiri historikoa, historia asko dago zonalde honetan, eta bai, benetan urriaren 7tik Hamasek bere ezusteko erasoa egin zuenetik, barreta puntu nagusia eskualde honetan dudari gabe Gaza izan da, ez? Gerraren 4. hilabetean gaude, 23.000 lagun hil dira Palestinan, 1.200 lagun hil dira Israelen, bai alde batean eta bestean gehienak zibilak dira, hil direnak, eta azken 48 ordu hauek benetan garrantzitsuak izan dira, Hagan prozesu legal bat ireki delako, nazioarteko justiziaren aurrean, atzo Hego Afrikak aurkeztu zuen bere salaketa Israelen aurka, genozidioa leporatu dio, eta une honetan Israelen defentsaren txanda dago epaiketa horretan, ez? Eta gero bestaldetik esan duzu gaur gauean, hau dana gutxi ez, eta gaur gauean Estatu Batuetako armadak eraso zuzena egin dio Yemeni, eta beraz beste fronte berri bat ireki zaigu Yemenen, ez? Hemen fronte asko daude, eta gerra guztietan bezala gauza bera gertatzen da, badakigu noiz hasten diren gerrak, baina ez dakigu noiz eta nola amaituko diren, ez? Eta hori izaten da arazo larriena. Beraz, eskerrik asko leiho hau irekitzagatik, nire kontuak nahiko kontu tristeak izaten dira, zoritxarrez, niri ez zait tokatzen
astebukara honetako bezalako albisteak kubritzea, derbia, ez? Atleti, real, atletiko lako gauzak, nik horrelakoak ez ditut kubritzen, agian egunen batin kubrituko ditut, zein edaki, niri tokatzen zait beti gerra edo beto esan da gerra ondoren sortzen diren egoerak, kubritzen, hori da nire lana, bereziki ekialde hurbilean, baina Izaskunek esan duen bezala, baita Ukrainan, edo Georgian, edo, bueno, beste tokietan ere egoera berotzen denean, prest nago, ez, motxila hartu eta joateko. Eta ez dakit, gerra korresponsa naizela, esaten diat, gustatuko leitze egunen batin, bake korresponsala izatea, ez? Azkenean, bakea heltzen den une hori izaten da politena edo zein. Nik kubritu ditudan gerra guztietan, suetena heldu den momentu hori izan da dudale gabe, momentu preziatuena eta momentu politena, ez? Eta indar gehien izan duena, ez? Besterik ez, nabe zue badakit eldera dautza, eta pres nago zuen galderak erantzuteko. Oso ondo, galdera mordo, hemen ikasleak eta irakasleak daude galdera mordo botatzen, eta, bueno, esan dizut, 3 esparrutan kokatutako galderak direla, eta hasiko gara, gatazkarekiko lotuta daudenak, eta gero ja joko dugu besteetara. Hemen egia izan da, daukagun informazioa saiatzen ari gara apurtxo beti ikaslei informazio hori helarazten, hau ez da berria, aspalditiko gatazka bat da, baina zoritzarrez historia galdu egiten zaigu eta batzutan gure esparru txikian murgilduz, ahaztu egiten ditugu hainbat eremu, ezta? Hori dela eta, bi galderatxo bota egin nahiko nizkizuke, ezta? Alde batetik, Israel eta Palestinan asentamenduak, direla eta, zer dire, zer suportzatzen dute, nola ulertu behar ditugun, horretan lagundu egin dituzun, batez ere gure ikasleak, ezta? Ze batzutan guk hitz egiten diegu asentamenduei buruz, bai? Eta hoiei buruz azaltzea zertan datzan zenolako ondorioak ekarregin dituen, ezta? Eta, bueno, hasi egingo gara horrekin, bai? Eta gero ja beste batzuk. Azka zarra, egia esateko orain dela 2000 urte gutxienez hasitako gatazkala. Beraz, historia zabala dago eta horregatik nire gomendia beti izaten da Biblia irakurtzea. Benetan liburu oso interesgarria eta nik beti gomendio hori egiten dut, ez? Ekialde hurbileko gatazka ulertzeko Biblia irakurri behar da, bai edo bai. Testamentu zaharra eta berria. Zaharra juduak ulertzeko eta berria kristauak ulertzeko. Beraz, hori hasteko. Asentamenduak esango nuke gauza berria dela. 1997an hasi ziren, Israelek bere Zisjordaniako okupazioan martxan jarri zuenetik. Orduan, asentamentuak dira, berez mapa bat dago onartuta, nazio batuetan onartuta, eta mapa horren arabera dago, Palestina badakizue 58an sortu zenean, hor egon zen erabaki bat, emateko zati bat, Palestina zaharreko parte bat arabiarrentzat eta beste bat juduentzat. Arabiarrentzat emandako parte horretan, 77an gerra bat egon zen eta gerra horren ondoren, Israelek okupatu zuen beste zonalde hori eta hor hasi ziren herri txikiak sortzen, hasieran txikiak, baina denborarekin joan dira handitzen, eta orain, noski, milioi bat lagun, bizi dira horrelako asentamentuetan, ez? Hemen klabea da, ulertzea, juduentzat bere lurralde biblikoa dela, ez? Israelen ez dago konstituziorik. Israelgo konstituzioa testamentu zaharra da. Beraz, beraientzat, hau guztiz legitimoa da, ez dakit, jaingoikoak emandako lurra delako, eta beraz, ez dute ikusten inolako arazorik lurralde hori okupatzeko, esaten dutelako Biblian azaltzen dela bere lurra dela, ez? Beraz, hemen gatazka honetan dimentsio asko daude. Dimentsio politikoa, dimentsio militarra, baina gatazka ulertu behar da dimentsio biblikoa, ez? Erligiosoa. Eta hori han bizi arte ezin da ulertu, ez? Guretzat askotan iruditzen zaigu hau ez dakit fantasia edo zer irreala, ez? Ez.
Azken argumentua beti asentamentua datzeko izaten da eskubide biblikoa, eskubide erlijiosoa. Jangoikoak emandako lurralde badela, eta horregatik hor daude, ez? Eta gainera aukeratutako herria dira. Eta horren aurrean ezin da ezer egin. Beraz, asentamenduen klabea ulertzeko, bai, badago alde politiko bat, alde asko daude, baina eztabaida aurrera joaten denean, beti azken argumentua hori defendatzeko, okupazioa defendatzeko, beti da eskubide biblikoa, ez? Eta horren aurrean nik behintzat ezin dut ezer esan. Ja. Guk gatazkaren informazioa zuk askotan plazaratu egiten diguzu, eta gure telebistatik jaso egiten dugu atal politikoa eta barrekoak, eta horren berri izaten dugu. Baina oso gutxitan, daukagu aukera zurekin daukaguna bezalakoa, jakiteko ia bertan bizi diren herritarrek daramaten bizitza nola kudeatzen ari diren, zen nolako errealitatea, hori, nola izan alda posible, nola ikusten dituzuzuk bertako Gazako jendea adibidez, bai, batez ere Gazan, ze gehien bat orain momentu honetan, gehien bat sufritu egiten dutena. Bai, Gazan da toki, nik behintzat ezagutzen dudan toki berezienetako bat. Zakita, 15-20 urte, egon ez Gazara bidaiatzen, harresia jarri aurretik ezagutzen duen Gaza, baina 2007 urtetik Hamas dago agintean, eta Hamas aginte hartu zuenetik Israelek egin zuen harresi bat, ez? Harresi bat, beraz da toki bat, itxita, 40 kilometroko distantziak gutxi gora bera, itxita dago harresi batekin, barruan ez daude asentamenturik, Israeldarrek mugitu zituzten asentamentuak, baina Israelen kontrolpean dago. Hau da, airez, itxasoz eta lurrez, Israelek kontrolatzen du zer sartzen den Gaza, zer irtetzen den Gazatik, dena kontrolpean dago, ez? Bizimodua oso zaila da, blokeopean bizitzea oso zaila delako, ez? Ez dakit mugitzeko askatasun hori ez dagoelako, eta hori basikoa da. Eta gainera, ez dakit, zu Hamasen alde baldin bazaude, agian iruditzen zaizu, ez dakit, gustatzen zaizu hor bizimodua, baina ez dakit, ez baldin bazara erlijiosoa, zure ideologia ez baldin badator bat Hamasekin, ezin duzu ezer egin, Hamasek armak dituelako. Beraz, Hamasen daude bi adar politikoa eta adar militarra, baina egintzen duena militarra da. Militarrak tuneletan bizi dira, eta azken hitza, Gazan hartzen den edozein erabakian, hau da, Palestinaren aldean, Hamasen eskuetan dago, eta beti adar militarrak da azken hitza, beti. Eta horren kontra baldin bazaude, Gazatarra baldin bazara, zer egin dezakezu? Ezer, ez? Orduan, Israelek presionatzen du, eta Israelek pentsatzen du presionatuz lortuko duela, Hamasen kontra dauden palestinarrak kalera irtengo direla protesta egitera, baina hori ezin da egin, ez? Ezin dute horrelakorik egin, alde batetik, jende asko alde dagoelako, baina beste aldetik kontra daudenak ere armarik ez dituzte, eta ez beraz, ez dago horrelako Israelek duen plantamentua orain arte argi dago ez dela zuzena izan, ez? Eta tartean bizimodua, imaginatu, daude isolatuta, daude itxita, eta ez dago, beti esaten dut gauza bera, ez dago itxaropenik, ez? Gatazka hori ez dela konponduko. Politikoki ez baldin badago irtenbide politiko bat, ez da ezer aldatuko. Izan dugu, bortizkeri episodio hauek errepikatzen dira behin eta berriro. 2008 urtetik beti daude, ez? Koheteak Gazatik irtetzen, Israelek egindako bombardaketak, baina gero behin-behineko akordioak lortzen dituzte, gero akordioak ez dira errespetatzen, ez alde batean, ez bestean, eta gero beste gerra bat hasten da, eta beste bat hasten da. Eta biktimak zein dira? Beti bezala. Biktima beti dira zibilak. Eta horregatik, ez, ulertu egin behar da, errezena horrelako egoeratan izaten da, kohete bat jaurtitzea edo gerra hegazkin bat martxan jartzea, hori oso erreza da. Botoi bat eman, bomba bota, eta punto. Zaiena zer da, eseri mai batean, eta hori konpuntu. Hori da zaiena, ez? Eta hori da egiten ez dutena. Jo, behitxu, justu azkenengo aipatutako zera hori, claro, guk flipatu egiten dugu apurtzu bet, gaur egun gauden mendean ondino
konponbide politikoak lortzeko kapazitate hori ondino ez izatea, ez da? Adibidez, Estatu Batuak eta Ingalaterran, ez da? Gaur gabean, adibidez, Yemenen gertatutakoa, zelan ondino horretan hainbat interes daudela eta ez ditugula irtenbiderik topatzen, edo zelan baloratzen duzuzuk adibidez, onuk daukan Consejo de Seguridad famatsu horrek, ez da, jokabidea, gero hainbat herriek egiten dutela beste alde batetara bakarrik salaketa teorikoak, baina ez benetazkoak, hor ze konponbide, edo baliteke konponbidea egotea, zuk uste duzu honek irtenbiderik? Beti dago konponbidea, beti dago irtenbidea, beti dago itxaropena, ez, beti. Eta gerra denak amaitzen dira, ez, hori hor dago. Baina Israel oso herrialde indartsua da, eta hori hasten zaigu. Oso, ez dakit, txikia da, bai, hori bai, oso txikia da, fizikoki, baina indar asko dauka, bereziki, Estatu Batuekin duen aliantzagatik, ez? Orduan, zure aliatu handiena baldin badira Estatu Batuak, hor, ez dakit, esan dizut, babes oso garrantzitsua ematen dizu edozein arloan, eta arlo diplomatikoan zer esanik ez. Segurtasun Kontseiluak dago beto eskubidea, Sirian, esate baterako, Siriako gerra ahaztu zaigu, baina Siriako gerra indarrean zegoenean, behin eta berriro saiatu ziren herrialde ezberdinak erabakiak onartzen Segurtasun Kontseiluak, eta Errusiak beto erabiltzen zuen bai, eta bai. Oin gauza bera egiten dute Estatu Batuetatik. Israelen kontrako neurri bat baldin badago, edo Israeli gustatzen ez zaiona, esate baterako Suetena, Estatu Batuek betoa erabiltzen dute. Hori da, gaur egun dugun sistema. Badakigu ez dela sistema honena, baina ez dago besterik. Ez dago beste aukerarik. Hori da, segurtasun nazio batuetan ezarritako sistema da, Segurtasun Kontseilua hori modifikatu egin behar dela? Bai, nik bat nator, baina nola modifikatu, ez? Eta hori modifikatu hartu ebentzat ez dago beste fororik, ez, horrelako nazioarteko gatazka bat konpontzeko, baina zoritxarrez azkenean hemen interes estrategikoak, bakoitzen interesa jartzen da munduaren interesen aurretik, ez, eta gauzak horregatik, baliantzak daude, kasu lagun bat herrialde hau zure laguna da, hau ez da zure laguna, interes ezberdina daude zoritxarrez, baina kasu hau ez da berria, ez? Ikasleak entzun egin dute hor Gazan dela eta ez dela, noiz bidaiatu egin dozula eta haiek bideratu egin digute galderatxoa. Ia, bertan egon zaren, aipatu egin duzu baietz, eta zin izan da zuretzako momenturik larriena, badakizu, haientzat kuriositate hori sortu egiten zaiela. Gazarekin daket lotura, Gaza ez dago, Gaza bezalako toki bat nik ez dut ezagutzen munduan, ez? Bereziki, blokeopean bizi den beste tokiren bat ez dudalako ezagutzen. Beraz, ni Jerusalemen egon naizenean 8 urte, ia betero joaten nintzen, lagun asko dauzkat, eta nire bikotekidea erizaina da, eta Gazan egonda lanean ere, momentu oso gogorrak izan dira guretzat, familia bezala, eta orain zer esanik ez, gure lagunak barruan daudelako, ez? Medikuek, erizainak, maisuak, idazleak, artistak, ni daket familia bat, Gazan, ez? Eta oso une gogorra da. Baina azken urte hauetan, bereziki niretzat gogorrena izan zen 2014an egon zen gerra, 54 egunez, egon nintzen Gazan, orduan bai, barruan geunden, orain ez dugu sartzeko aukerarik, itxita dagoelako kazetariontzat, eta oso esperientzia gogorra izan zen, benetan, muturreko bombardaketak izan zirelako, ez? Gerra horretan Israelek hil zituen 2500 lagun, 2500, gehienak ere emakumeak eta aurrak, baina orduan barruan geunden, eta nik neun ere begiz ikusi nuen sarraskia, ez? Ospitaletan geunden goizetan, zaurituak ikusten, hildakoak ikusten, familiekin erreportaiak egiten eta bar, eta hori gertatu zenean, hori bizi ondoren erabaki nuen, herrialde batek hau egiten baldin badu,
nire ustez zer aldatu egin behar da bai edo bai, ez? Ez da posible 1500 lagun garbitzea eta ezer ez aldatzea, ez? Eta horregatik joan nintzen Jerusalemera bizitzea, ikusteko zer zegoen horren atzean, eta horregatik joan naiz 8 urte, pixkat Israelen errealitatea ezagutzen, ikasten eta orain ulertzen dut, Pasatuko gara beste arlo batetara, arlo pertsonalera, bai, asolas ez bazaizu, bakizu, galderen aurrean, gure kuriositatearen aurrean, zuk gero kontau gura duzuna, bare, Mikel, askatasun osoz. Bai, lehenengo guretzako importantea baita ere da zure bokazioa, ezta? Notik sortu zitzaizun bokazio hori, kasetaria, freelance, gatazketara jutearena, iatziz beldurrek ematen ara jutea, eta, horrelako egoera batean. Zer motibatu egiten zaitu azken finean, hor lan egiten. Toma, ja, galdera. Ni bidei mundutik nator. Ni beasaindarra naiz, nire etxe aurrean beti trena zegoen, eta Nazional 1 errepidea, ez? Nire etxe aurrean beti ikusi dut mugimendua, kamioiek gora bera, trena gora bera, eta beti burua joaten zitzaidan, ez? Tren bat pasatzen zenean, Portugalera, Irunera, bestea ze jende ongo da, ze historiak, ez? Eta bidai mundutik nator. Eta nire momentuan motxila hartu eta bidai ikaragarriak egin nituen Ekialde Hurbilean, ez? Eta seguru sentitu nintzen, Iraken, Iranen, Sirian, horretokietan, ez? Eta, bereziki Iranen, ez, hasieran, eta pentsatu nuen, ez? Zergatik ez, ez? Hau gustatzen zait herrialde bezala, zergatik ez, bizimodu aldatu eta honea etortzea, bertako errealitatea kontatzea, ez? Arriskutsua noski, arriskua hor dago, ez? Arriskua dago, gerra bat hasten denean arriskua dago noski, oso segurola naiz. Baina ez zait ezer gertatu, eta normalean agian sekulako arrisku egoeretan sartuta egon naiz, baina gero konturatzen zara irtetzen zarenean hortik, ez? Orduan, kanpotik ikusten duzunean, okerro ikusten da dana, ez? Barruan zaudenean ez daukazu denborarik hori pentsatzeko. Zaude pixkat eguneroko gauzak aseguratzen, eta azkenean gu ikusten duguna oso gure bizio, ez da bizio zabal, ez? Gu gaude toki batean, gauza konkretu batzuk ikusten, baina gure inguruan dagoen zirkuloa ez da oso zabala, ez? Beraz, zuek etxetik irudi zabala daukazue informatiboetan edo egunkarian ikusten dituzuelako, analisiak eta puntu ezberdinetatik ateratako argazkiak, baina gu, ez dakit, movida baten gaudenean sartuta, gu ikusten dugu bakarrik gurra aurrean daukaguna eta inguruan dagoena, ez? Eta horrela, beldur gutxiago pasatzen da esateko. Interesgarria. Badakizu gaur egun gu hezkuntza munduan eta pilo bat hitz egiten da. Beldurra pasatzea niretzat sanoa da, ez? Ni ez naiz beldurtia, baina beldurra pasatzen da eta jakin behar da beldurra kontrolatzen. Ez baldin baduzu beldurra kontrolatzen, ezin duzu horrelako toki batean sartu. Gauza bada, gainean erortzen zaizunean, ez dakit ni Beiruten nengoen 2006 urtean, eta orduan hasi zen gerra, gau hortan, ni nengoenean, orduan hori ez duzu erabaki, etorri zaizu gerra bat gainean, baina normalean kasua ez da hola, normalean ni joaten naiz, ez? Movida bat astean, orduan ni badakit. Osa, nire ere bakia izan da, erabaki pertsonala izan da, ez nago derrigortuta joateko, eta nik hartzen ditu nire neurriak, ez? Diferente da, gainean erortzen zaizunean, orduan, baina beldurra sanoa da. Justu aipatu egiten duzu beldurra, emozioak, badakizu hezkuntza mailan orain pilo bat hitz egiten dugula emozioen inguruan eta ezta? Eta gure babes psikologikoa, nik imaginatzen dugu, zu horrelako egoeretan egonik eta ikusi egiten dituzu zorritzarreko ondamendi hoiek gertutik, zelan bizi egiten duzu zuk emozionalki, zelan psikologikoki kudeatu egiten duzun, nondik ateratzen duzu zuk indarra, momentu horietan horrelako egoera ikusten, amore ez emateko, ez da? Azkenean lerona da, ezin dut amore eman, baina ez naiz harri bat, ez? Bereziki aita naizenetik, ja aspaldi, baina, beste sentimentuak hor daude, eta sentimendurik gabe, sentitu gabe ezin da lan hau egin, ez? Bestela zara ziniko bat.
ni ez naizola, eta emozionatzen naiz, eta negar egiten dut, eta parre egiten dut, eta esan nahi dut oso muturreko egoerak daudela, ez? Ari zara, bezakit, muturreko egoerak, bizi modu normal batean, inoiz ikusten ez diren gauzak nik ikusten ditut, eta tokatzen zait erdian egotea, ez? Muturreko egoerak. Baina kudeatzen dut, azkenean privilegiatu batzuk garelako, ez? Txuriak gara, Espainiako pasaporte bat dugu, 500 euro karteran, handik gauza gaizki jartzen baldin bada gure gobernua etorriko da guri ateratzea, baina niretzat beti kezka larriena izaten dira bertako kazetariak, ez? Ez dute gu bezalako sortea. Gu azkenean privilegiatu batzuk gara, eta gainera gero elkarrizketak egiten ditugu orain bezala, liburuak idazten ditugu, sariak jasotzen ditugu, baina merito handiena beti horrelakoetan ni kazetari lokalak dira, ez? Hangoak, ez dute gu daukagun suertea, ez? Gu bai, gu joan egiten dugu gure lanan, irtetzen gara, eta lehen esan dugu Siria, ja ez gara akordatzen Siriari buruz, edo Irak, Afganistan. Horrelako tokietan nik urteak eman ditut, urteak, eta orain nahaztu egin zaigu, ez? Baina nire hango kazetariak oraindik han daude, ez? Eta horregatik nik merito ikaragarria ematen dira. Jo, aipatu egin duzu kazetaria. Nire formula estresa gainditzeko, estres postraumatiko hori gainditzeko, izaten da, etxea etorri, telmo hartu eta entrenamentoa jun, anekin igerilekura, nik ez daukat demorari pentsatzeko, ez egoera, etxea sartu orduko betiko martxa hasten da, ez? Eta gainean ere etxea, kibutz bat bezala, hemen honek funtzionatzen du, ezakit nola esan, komunitate bat bezala, ez? Hemen gaude, ez dago, Istanbul bezalako hiri erraldoi batean behar da martxa, ezin duzulu hartu. Beraz, etxean sartu orduko, hasten da gerra, hasten da egon naizen tokian, eta hasten da beste gerra bat, ez? Eta horrek asko laguntzen dit, ez? Eguneroko bizimodua, normaltasuna, horrek asko laguntzen dizu bizimodu, ekilibratu bat aurrera eramateko, ez? Zendu ni. Aipatu egiten duzu familia, eta baita ere ikasleak eta irakasleek komentatu egiten ziaten, erabaki oso potoloa da, ez da zure familiarekin arajutearena, eta zer dela, eta erabakia imaginatzen dugu zergaitia, ez da, baina nola daramazue, zure familiak nola bizi egin du, apurtzuet, batzuk esan egiten zuten, erasoak izatekotan non babestu egin zarete, baina ikusi egin dugu ez daudela hor saltzan, ez da, zago sala saltzatikat, ez da, familiarekin, baina familia ara eramatea eta hori zelan bizi egiten da zuen hori? Nire emazte azpeitiarra da, eta urolan beti, zakit, kasta gogorra da urolakoa beti, ez? Orduan, pentsatzen dut oso ondo egokitu dela, ez? Baina berari esker egin dut, azkenean abentura izan da, abentura familiarra, nik 10 urte manituen bakarrik bidaiatzen, baina oso zaila zen, ez? Familia aurrera ateratzea horrela, ez? Beraz, erabaki genuen, talde bezala denok irtetzea, eta ginen, ez? Orduan, urtekoak, eta urteak pasatu dira, ez? 8 urte Jerusalemen, eskerrak, han egon garen urte hauetan, urte lasaiak izan dira, esango nuke, kotxen artean, baina oso intensoa da, ez? Oso intensoa. Eta orain hemen gaude, arrazoi duzu, hemen ez dago, Jerusalemen dagoen gatazka giroa, baina hau ez da Azpeitia, hau ez da Euskal Herria, diferente da. Orduan, nire ustez, aberasgarria da, ez? Hizkuntzen aldetik, erligion aldetik, konexioak ze lagunek egin dituzten bereziki nire Ane eta Telmo, nire seme-alabak, baina agian, hemen garrantzitsuena da pozik bizitzea. Jendea pentsatzen du oso exotikoa dela nik egiten dudana, baina ez dakit, hemen ere sakrifizio handia izan da, ez? Gure familiak Azpeitian Beasainen daudelako, aitona amonak ez daude bat ere pozik egoera honekin, ez dakit, zatiketa pertsonala oso handia da, ez? Oso handia da. Ez dakit gu prezio altua pagau dugu, ez? Hau bizimodua horrela eramateko, eta esaten didate, ez, umeentzat aberasgarria. Agian ez, agian beraientzat
bizimodu honena litzateke azpeitin egotea eta ikastolan segitzea, ez? Ez dakigu. Azkenan ez da erabaki demokratikoa izan. Nik hartu nuen erabakia eta horrela ez? Egunen batin, 18 urte betetzen dutenean, ne baldin badute bueltatuko dira. Ni momentuz ez bueltatu. Eta jungo gara horretan apurtzu sakontzen, eta egin digute bai beste galderatxo bat, hau baita ere pertsonala, baina kazetari moduan, zelan izan alda posible edo, zelan egin aldu kazetari batek, zelan eutxi aldi esaioke ekidistantziari horrelako desproportzioa duen gatazka armatu baten aurrean, ez da, Claro, zuk konexioak egiten dituzunean, imaginatzen dut, zaindu egin behar dozuela ekidistantzi bat, ez da, edo posizionamendu, ez dakit. Edo igual ez, edo horrela izan behar da, ez, hortik. Nik normalean, nik egiten dut informazioa, ez dut egiten iritzia, eta hori diferentea da. Orain zoritxarrez komunikabideetan gero eta iritzi gehiago sartzen da, eta gaur gaude Palestinari buruz iritzia ematen eta bihar futbolari buruzko iritzia, ez? Eta jende bera ikusten dugu egunero iritziak ematen. Nik informazioa ematen dut, nire kasuan, gatazka honetan argi dago, ez? Zenolako desoreka dago, ez? Sekulako desoreka, baina zoritxarrez esango nuke gatazka hau dela kazetarien hilobia, ez? Zenbat urte, ongara hau esplikatzen, azaltzen, zenbat pelikula, zenbat liburu, zenbat artikulu, eta jendea joan arte, Jerusalemera joan arte, Israelera joan arte, hori ikusi usaindu eta bizi arte, ez zara konturatzen zer esan nahi duen okupazio bat, ez? Ni saiatzen naiz esplikatzen, irratian, Twitterren bitartez, sare sozialetan, edozein formatuan horrelako elkarrezketetan, baina jendea ez da klaratzen. Joan behar da. Horregatik bai edo bai egin beharreko bidaia da, ez? Lurralde santura joan, eta ikusi 21. menduan zer esan nahi duen okupazio bat, ez? Hori da okupazio bat. Eta hori ikusten duzunean, orduan ulertzen duzu, ez? Eta buruan ja sartzen zaizu beste eskema bat. Arazoa, gatazka honetan beste gerra askotan bezala, izaten da propaganda. Bai alde batekoa eta bai bestekoa, ez? Dago propaganda itzela. Eta kasu honetan parte indartsua Israel da, eta oso profesionalak dira, ez? PR, public relations egiten oso onak dira. Eta hortan, horregatik esango nuke komunikabide handietan edo ikusten den desoreka ere ikusten da gure herrialdeetan, ez? Kaleetan sekulako babesa ikusten dugu Palestinarekiko, baina gero gobernuen aldetik ez dago inolako babesik, ez? Eta hori ere, ikusten dugu komunikabideetan. Kuriosoa da, porque gu batxillergokoekin lantzen ari garen gatazka, gu fijatu ingara puntu batean, eta da gatazken aurrean, bai, edozein gauzen aurrean, ez da, baina gatazken aurrean zenbateko fake news sortu egiten diren, ez da, berri manipulatuak, eta zelan manipulatu egiten gaituzten hainbatetan, gu ikuspuntu kritiko bat ez baldin badaukagu, ez da, jan egiten dugu, jasotzen dugun informazio guztia, baina ez dugu filtrorik ipiten, ez da, eta Jose zaila den... Ni zenbat aldiz, eta etxean bertan egiten dira, eta zein dira zintzoak eta zein dira gaiztoak, ez? Nahi dugu erantzun bat 140 karakteretan. Nahi dugu erantzun bat, Twitter mensaje batin, jendean nahi du Twitter bat irakurri eta ja iritzi bat formatuta izatea, ez? Hori ezin da. Nik 20 urtean ditut lanean Ekialde Hurbilan, eta oraindik ez dut ulertzen. Eta hemen garrantzitsuena grisak dira, ez? Gris zona hori. Badago zona bat, gauzak ez dira txuriak eta ez dira beltzak, ez? Eta hori ulertu arte, oso zaila da, benetan guretzat azaltzea egoera, ez? Nire erronka nagusia da behintzat jendeari, pista batzuk eman, gero zuek zuen kontzepzioa eta zure ideia izateko, eta kritikoak izateko, ez? Baina hori askotan ikusten dugu telebista bat, irakurtzen dugu periodiko bat, gure ideiak reafirmatzeko, ikusten, arrazoia, nik esaten dudana horrela da, ez, hortarako aizera denbora galtzen, ez, eta ez dakit, hori da
futbolean bezala, asko gustatzen baldin bazazu atletik, eta bakarrik irakurtzen baldin badezu, ez dakit, atletik informazioa, orduan ez duzu jakingo beste taldei buruz, ez? Eta nazioarteko politikan gauza bera gertatzen da. Jendeak Espainian bereziki egiten da trintxera, ez? Trintxera mediatikoa, ez? Daude gatazka asko, Venezuela, Cuba, Palestina, eta jendea da, ia, beltza. Ez. Hau beste historia bada, ez? Gauzak ondo azaltzeko eta esplikatzeko jendeak behar ditu erraminta asko. Gatazka komplexuak direlako. Bueno, eta bukatzen joateko, ez dizu denbora gehiago kendu naiz, hasieran esan diguzun moduan gaur egun potentea da zuretzat bebai, gauzatxo bat guretzako, orduan, guk dakizu moduan ikastetxe kristaua gara, bai? Eta guk, galdetu egiten dizu, ezta? Ze zein du egin behar gure gaztek bakearen eta justiaren aldeko konpromisoa bizi ahal izateko, zer egin genezake guk baita ere hezkuntza esparru xume honetatik, haiei laguntzeko edo gatazka horretan laguntzeko, zeran inplikatu algara, zer egin aldugu guk, ikastetxe honetan, 2300 ikasle, hainbat famili, eta bar, esan aldi guzuzuk guretzako? Niretzat oso garrantzitsua da gauza bat irakurri. Hori galtzen ari da, ez? Osa, telefonoak utzi, telefonoak itzaldu eta irakurri. Irakurri eta irakurri. Eta gero, pertsonak bezala, nik beti aurrera ematen dut tipularen teoria, ez? Hori da nire teoria. Nik ez dut Gazako gatazka konponduko. Nik ez dut gosearen arazoarekin bukatuko. Baina tipulan bezala, zure gertukoak ondo baldin badaude, horrek ez dakit indarra emango dizu zure eguneroko bizimoduan aurrera jarraitzeko, ez? Kristaua bezala, judua bezala, musulmana bezala, berdintzak. Azkenean da, tipula bezala lan egitea eta pentsatzea, ez? Zure ingurukoak ondo gotea, ez? Zu baldin bazaude ondo, eta zure ingurukoak ondo baldin badaude, horrek ematen dizu energia positibo bat aurrera jarraitzeko, eta orduan joaten dira zirkuluak handitzen, ez? Eta hori oso zaila da gaur egun, ez? Beti gaude agobeatutak, edo estresatutak, edo ez dakit, beti pentsatzen dugu ez dakitze azterketa izango dela, ez. Bizia oso gogorra da, baina gu, eta bereziki Leioan bezalako tokietan, privilegiatu batzuk zarete. Baina privilegiatu batzuk ez dakizu ez noraino, ez? Hau ez da reala, zuen bizimodua ez da reala. Hori da burbuia bat, ez? Eta orduan saiatu eguneroko detaile txikiak gauza normalak disfrutatzen, ez? Dago, ez dakit, ni askotan bueltatzean ikusten dut ansiedade puntu hori, ez? Perfekzioa lortzeko, ez dakit, markak lortzeko, bestea, ez dakit, mundua ez da horrela, ez? Zertu gara beste liga batean, ez? Lehen munduan, gu sortu dugu lehen mundu bat, sortu ditugu ume batzuk privilegiatuak, eta sentitzen dira gainera horrela, ez? Privilegiatuak bezala. Eta ez da horrela. Sentitzen dut gauzak ez dira horrela. Beraz, tripularen teoria erabili, saiatu zuek ondo egoten, eta zure gertu daudenak ere, saiatu hori laguntzen eta gauzak, eta orduan zirkula joango da handitzen, ez? Eta gatazka handiak, horrela, ez, horrelako energia positiboa transmititzen baldin badugu behetik, baina behetik lehenengo gauza da, ez dakit, barrura begiratu, zure ingurukoei begiratu, eta horrez baldin baduzu roi honoa sartzen, zaila da, ez. Eta azkenengo, eta ja eskatuko dotzut la varita magika arazoa konpontzeko, ezta? Baina, askotan gure gizartean oso individualista batean bizi egiten garela, batzutan bakoitzak bereaz bakarrik arduratu egiten dala, gure gazte hauei mesutxu bat zelan gonbidatu goretez ikasleak izan beharrean, hau da, dana lapraz egiten zaiela eta berari tokatzen ez baiako bosta sola, baizik eta implikazioa bultzatzeko eta kompromisoa bultzatzeko zuk adibidez egin duzun aukeraketa, baita ere kompromiso aukeraketa izan da, ezta, zure bizitzan. Zelan, ze hitz
bota egin bat dizkiguzu gure ikasle, maravilloso hauei, burbuia honetan bizi diren ikasle hauei, horrelako konpromisu batean implikatzeko. Bidaiatu. Askotan esaten dut, baina ez dago besterik. Bidaiatu, baina ez daukazu zertan Australia joan beharrik, ez? Bidaiatu berdin zait, Burgosera, Galiziara, hartu tren bat, irten etxetik, gauzak ikusi, jendea ezagutu, begiak ireki, ez? Askotan orain gure muga hau da, ez? Honekin gaude, egun santu osoa, ez? Eta hau ere irreala da. Beraz, hori utzi eta bidaiatu, ez? Hori da beti, ez dakit nire gomendioa, etxean behintzat gauza hori esaten dut beti, ez? Eta askotan orain bidaiatzea eta etortzen zaigu burua hori, bidai eksotikoak edo ez da beharrezkoa, ez? Hasi Bizkaian bertan, mugitzen, seguru toki askoz dituzela ezagutzen, jende asko, realitate ezberdinak herri bakoitzean, zenbat komunitate, zenbat jende berria da etortzen Bizkaira azken urte hauetan, etorkinak ezagutu, gurekin bizi dira, baina iruditzen zaigu dela beste munduko arazoren bat, eta gure etxe aurrean daude, agian bizilagunak dira, ez? Niretzat bidaia azkenean da esperientzia pertsonala, ez? Eta nire gomendioa da hori, ez? Ez da beharrezkoa izatea bidai izugarria, ez? Bidai agentzietan saltzen duten esate baterako. Baina bai, behintzat begiak ireki eta saiatu beste realitateak ezagutzen. Eta agian beste realitate hori izango da, zure etxe aurrean egongo da, ez? Baina gauza berriak ezagutzen, eta hau deskonektatzen. Hau basikoa da, ez? Azkenean hau bihurtu da gartzela. Nik esaten dut gartzela, ni lanik ez baldin badaket hau botatzen dut, ez? Telefonoak utzi, ireki begiak, hitz egin, irakurri, usaindu papela, eta denbora aprobetxatu, ez? Benetan, gure gazte hauek dute gauza bat, guri agortzen ari zaiguna, ez? Denbora. Beraz, denbora aprobetxatu. Ze gozada, Mikel, mila esker gurekin momentu hau partekatu egin dozulako, eta badakigu kristolako alegin egin dozula, estarriak aguantatu dotzu, así que, oso ondo egin dugu, así que mila esker animo egiten duzun lan honetan, eta, nahi duzunean berriro elkartuko gare, egunero seguramente ikusi ingo zaitugu telebistan, baina, benetan placer itzela, eskerrik asko gure komunitate honen partetik. Eskerrik asko zuei, hemen pixkat aita jarri naiz, azkenengo galdera honetan, baina bai, benetan eskerrik asko lehioa eraikitzagatik, eta ni azkenean oso informazio komplexua ematen dut, ez badakit, ez dela mainstream, ulertzeko erreza ez dela, ne baldin badezue, behintzat, kazetaria izan eta nazioarteko informazioa egin, eskatu nire kontaktu pres nago, ez? Baina benetan irten bide polita da, gogorra da, baina beste realitateak eta bereziki jende berria ezagutzeko aukera ematen dizuna. Vale, pues eskerrik asko eta animo gaurko egunekin ez dala erraza izango, bakigu. Mila esker horregon zareten ikasle eta irakasle guztiei bai. Eskerrik asko guztiei. Bai, agur.